Gernika Lumoko ambulategia eta San Juan Ibarra lotuko dabezan arlanpa mekanikoaren lehen zatia jarri dau martxan Gernika Lumoko udalak. Honela, bi leku hauen arteko, San Juan kalearen eta ambulategiaren arteko desoreka leunduta egongo da. Jose Mari Gorroño alkateak esan dau, irisgarritasunagaz batera, honek erakusten dabela Gernika Lumoko udalak herriarekiko daukon konpromisua, herri atsegina eta modernoa egiteko nahia dagoela. 2025ko otsailean hasi ziran lanak, guztira 800.000 euroko aurrekontua dauko, proiektu honek eta mugikortasun kohesionatu eta iraunkorra bultzatzeko udal estrategiaren zatia da. Sistema automatizatu honen bidez, arlanpa mekanikoa geratu eta martxan jarriko da inongo bertatik bertarako gainbegiratze edo superbisio barik. Sentsore fotoelektriko eta fotozelular sare baten bitartez, errodadura bandan dagozan sentsore hauek denpora errealean oinezkoak identifikatuko dauz eta bere erabilera efektibora bideratuko dau instalazioaren funtzionamentu egokia. Beste hobekuntza batzuk ere suposatuko dauz honek, espaloiko pavimentazioa hobetu da, saneamentu sarea ere hobetu du udalak, berriztu egin du eta plomozko oditeria ere hobetu egin da. Beraz, ez da bakarrik gainetik ikusten dan arlanpau. Azpian ere hobekuntzak egin dira kale hauetan. Jose Mari Gorroño alkatarentzako arlanpa benetan aurrera pauso garrantzitsua da bizilagunen bizitzarako eta mekanismoaz gaindi hiria egiteko eredua dela esan du udalak arlanpau. Irisgarriagoa, errazagoa, pertsonengan pentsatuz eta urrakoagoa.